esaten dutena da saldu egin dela, Sánchez traidore badela, hori da, hitz horiek entzuten dira, eta ez bakarrik hemengo saharauiarrak, kanpamentutan ere gauza bera, eta badago alako gobernuarekiko gorroto bat. Esan behar, Espainiol guztiak ez direla berdinak, bai Extremadura, bai Madrid, Valentzia, badaude laguntzen katalanak, Santanderren, baina orokorrean elkarteok ez dugun bezala ulertzen ze pauso den hori, esan behar Sahara herriak oso ezin dula ja Espainia ez da ikusi ere egin, ez? Beraien bizitza okertu da Espainiari esker, astu gabe Alemania, Frantzia, Estatu Batuak, Israel, guzti horiek, Bai, esan dakoa, odo esan da Sagararrek diotena, 50 urte eskasetan eman den bigarren tradizio politikoa. Baina tradizioa politikoa izan da, herritarren babesak hortxe jarraitzen duela, eta denborari gabe dagoeneko Itziar Goienetxea bixi-bixi elkarteko kidea, Saharan ibilitakoa, eta ibiliko dena oraindik ere asko eskartzen dizugu benetan, mundu bat herrin egon izana, bi etxeko lan guretzako ere, lehena oporrak bakean egitasmoaren gainean egotea horren berri emateko, familiak behar dira eta bigarren bat, aurten izan beharko garela gora herriak egitasmoan noski, konbidatuta baldin bagaude. Dudik ez euki, oso ongi adierazi duzun bezala bi helburuiek, eta batez ere gora herriak ezagutzea ere lan bat egina dago herri hoien inguruan, eta hemendik konbidatzea edo nongo elkarte guk lan hoiek egina ditugu. Trasladatzea da, nahi izan ezkero ezagutu, eta gut dana pasatuko kontaktu guztiak hori beste herrietan egin ahal izateko. Oraindik denbora tartetxo bat falta dela, baina gutxi gora beraz zeratetan ibili beharko dugu adi. Guke gora herriak izango da maiatzaren 31an gaizki ez banabil, ostegunak inaziko dugu, eta ekainaren 15 larun batarekin herri baskari, herri jai giro batetan amaituko dugu gora herriak. Badakizu ezagutza eta gainen amaitzeko festera Itziar Goienetxea, mila esker. Zuei. Mundu bat herri. Saioari amaiera eman baino lehen, borrokalari nekaezin baten izena aipatu eta honen egoeran azpimarra egin nahi dugu. Aminetu Haidarri berriki ukatu diolako Espainiar gobernuak erresidentzia 2024ko urtarrilaren 16 honetarako bere kanporaketa estatutik berealakoa ez daitekeela uste du Haidarrek. Sahararren aldeko ideologia dela eta Marokoko botere publikoek askotan jazarri eta zapaldu dute Aiunen jaiotako ekintzailea. Bi aldiz espetxeratua izan da, baita torturatua ere. Hori guztia dela eta eman zioten garaian Espainiar egoiliar estatusa hainbatetan arazorik gabe berritu duena. Orain ordea, dio Espainiak eskari administratiboa etzuela behar bezala bete, eta horregatik ukatu diotela osasun arazoak baditu ere. Agur esan aurreko beste aipamena, kanpalekuen egoerari buruzkoa. Pasaden astean bertan hainbat gobernu zanpoko erakundeko osautako ordezkaritza batek ohartarazi zuelako Nafarroako parlamentu. Kaixo, Kristina Gutman naiz, Orekan egiten dut lan, eta banago lan egiten logistika arloko departamentu bat kudeatzen. Azken finean kargu postuak eta horrelako karguak izan daiteke bai emakumeak gero eta gehiago edukitzea bere presentzia, ez?
baina esan genezake gero IT managerrak edo IT munduan dauden karguak normalean izaten dira gizonezkoengandik, gizonezkoak dauzkate. Sare herritarrak joan den larunbatean Bilbon euskal presoek dituzten eskubideen alde eta indarkeriaren biktimei babesa eta elkartasuna helarazteko egindako manifestazioan parte hartzeagatik kriminalizazio kanpainaren jopuntu bihurtu da Itziar Ituño aktorea salatu du sareko ohar baten bidez. Atzo Jose Maria Agirretxe porrotx izan zen bihar manifestazio iritzi edo adierazpen eskubidea erabili nahi duen beste edozein pertsona izan daitekeela ere gaineratu dute sare herritarretik. Izan ere, Euskal Herriko BMW-ren saltokiek eten egin dute Itziar Ituño aktorearekin zuten hartu emana, baita Iberiak ere. Arrazoia, sarek Bilbon antolatutako manifestazioan parte hartu zuela aktoreak, joan den larunbatean presoen auziari irtenbidea emateko eta kartzelako salbuespena amaitzeko eskatuz. Hain zuzen ere, manifestazioko pankarta eraman zutenetako bat izan zen Ituño, beste zenbait eragilerekin batera. Arratsaldeon guztioi, Osakidetzan obra esleipenetan irregulartasunak antzeman eta frogatzeko aukera izan du LAB sindikatuak. 2022an egindako kontratu txikien esleipen prozedurak aztertu eta hortik ondorio argia atera du. 8.000 milioi euro esleitu dituzte legez kanpoko kontratazio prozedura bidez. Eta egia esan, irregulartasunak, ilegalitateak ez dira gauza berri bat Osakidetzan, baina, oraingoan aztertzen ari garena da, kontratuen zatikatzea, kontratu esleipenen zatikatzea, hori ez dalako legala, horren azkenean, kontratu publikoen legearen aurka egiten duelako, eta baduelako helburu argi bat, lan egiteko modu horrek, lan egiteko modu horren helburua badelako, oso ondo esan bezala, kontrol publikoa ekiditea. Bankuari hipoteka gastuak erreklamatu nahi izanez gero, bizkor reklamatzeko aholkatu du Kontsumobidek. Kontsumoko Euskal Institutuaren arabera, badaezpada ere, obedaiaren 22 baino lehen jotzea finantza erakundearen gana, bai baliteke data horretatik aurrera bankuak eskubidea izatea eskaerari muzin egiteko. Ikastolen elkarteak zuzendari nagusi berria du. Agurne Barrusok hartuko du kargua. Jose Luis Zukia ordezkatuko du lan horretan, erretiro hartuko baitu ikasturte honetan. Arratsaldeon eta ongi etorri, zazpirak pasata iritsi zaigu albistegiari heltzeko unea. Gaurkoan eguneko argazkiari helduta hasiko gara, Espainiar estatuko eskuin muturrak Itziar Ituño aktore basauritarraren aurkako jazarpen kanpaina bat jarri baitu martxan iragan larunbatean salbuespeneko espetxe politikaren aurka Bilbon egin zen manifestazioan parte hartzeagatik.
basamortura sartu gaituzte. Denak sartzean atea itxirik, giltzak utxetan gorde dituzte. Giltza guztiak. Naizek 78.000 lagun inguru zenbatu zituen larun batean Euskal presoek pairatzen duten salbuespenezko legedia amaitzeko eta konponbideari ateak zabaltzeko sarek antolatutako manifestazioan. Datozen hilabetei begira, orain arteko bide beretik jarraituko dutela jakinarazi du sarek. Bada manifestazioaren balorazioa eta aurrera begirako asmoez hitz egiteko, pantailaren beste aldean dugu Bego Atxa sareko bozeramailea. Kaixo, Bego? Arratsaldeon, kaixo. Lehenik eta behin, zein da saretik egin duzuen manifestazioaren balorazioa? Esan bezala, jendetza pila bildu zen Bilboko kaleetan, ideologia eta askripzio politiko desberdinetako jendea, eta oso balorazio positiboa egiten dugu, ez? Bilbon kaleetan ikusi zen oso estampa anitza izan zen, parte hartze oso handikoa, eta beraz oso pozik gaude. Manifestazioan, nabarmen entzun zen salbuespenezko espetxe politika amaitzeko egindako eskaera. Pasaden astean ere hitz egin zenigun gurean presoen egoeraz, baina konta iguzu berriz labur esan da, zein den presoek eta haien familiek egun bizi dutena. Dakizunez dispertsioari, 34 urte eta ondoren dispertsioari amaiera eman zaiola esan genezake, eta orain bigarren urratz bati ekingo diogu, edo helburu nagusia bigarren urratz bati ekitea izango da, eta urratz hori da presoi aplikatzen zaien salbuespen legediari amaiera ematea, ez? Badaude indarrean eta euskal presoi aplikatzen zaien legedia konkretu bat, hau da kolektibo konkretu horri arrezagututako legedia konkretu bat, zeinak bizi oso arteko gartzela zigorrak albideratzen dituzten, Frantzian betetako kondenak Espainian ez konputatzea albideratzen duen, eta nola ez, 3. graduen progresioak oztopotzen dituen, ez? Bai, bestalde, manifestazioaren biharamunean, Denis Itxaso PSE alderdiko politikariak Radio Euskadin eginiko elkarrizketan esan zuenez, etako presoi ohiko legedia aplikatzen zaie. Hau egia da? Orain esan dudenari jarraiki, ez dakit Itxaso jaunak arruntzat zer ulertzen duen, baina badaude legediak, batez ere Aznarren gobernuarekin 2005 urtean aurreikusitako legedia horiek, lehen esan bezala euskal presoen kolektiboari zoik, edo euskal presoen kolektiboarentzat zoik arrekusi diren legedia horiek, beraz, ez dakit arruntetik edo Denis Itxasok arrunt hortan edo arrunt hortzat zer ulertzen duen, ez? Izan ere, legedia horiek, esan bezala, talde edo kolektibo konkretu horrentzat zoik aurre ikusten diren legediak direlako, eta ez preso komunentzat. Eta 3. graduekin ere berdina gertatzen da. 3. graduen arrezagutzerako preso komunek erraztasun gehiago dituzte preso arrunte, euskal presoek baino, beraz, ez dugu ulertzen zein zentzutan erreferentzia egiten dion Itxaso jaunak legedi arrunta aplikatzen zaiela esaten duenean, ez? Bai, eta askotan, graduen aferaren inguruan horrelako iritzia dutenek, presoen legediaren aplikazioa Auzitegi Nazionalari eta bertako epaileei dagokiola arrazoitzen dute.
Horrelako argudioen aurrean, zein da saretik duzuen iritzia? Hombre, ez daukana zentzunik da, batez ere gainera da eskumena urritik, aurreko urteko urritik, Eusko Jaurlaritzak bereganatu zuenetik, ez daukana zentzua da, hirugarren graduak, hau da, Eusko Jaurlaritzak preso bati hirugarren gradua arrezagutzen dionean, 400 kilometrotara dagoen estamentu batek entzutegi nazionalak alegia eta batez ere entzutegi nazionaleko fiskaltzak, ez, hirugarren gradu horren behin betiko ebazpena bere eskuetan izatea, ez? Eta gainera, ebazpen hori normalean negatiboa izaten da, ez? Hau da, hirugarren graduak arrezagutu, eta ondoren entzutegi nazionaleko fiskaltzak normalean helegin egiten ditu, edo eta bai epaiak, azkeneko ebazpen baten bitartez, hirugarren gradu hori ukatu egiten du, ez? Hau da, preso edo espetxetako eragile desberdinen emaitzen gainetik, ez? Hau da, hirugarren gradu bat arrezagutzeko, presoari jarraipen bat egiten zaio espetxean bertan, ez? Asistentzia sozialek, psikologoak, presoko zuzendariak berak parte hartzen du, ez? Informe horiek favorableak direnean, informe hoietan, hau da, objektiboak diren informe horietan, oinarrituz Eusko Jaurlaritzak hirugarren gradua arrezagutzen du, eta hala ere, ondoren hirugarren gradu hori entzutegi nazionaletik 400 kilometrotara dagoen instantzia batetatik, hirugarren gradu hori helegin egiten da, inolako argudio juridiko gabe, ez? Orduan, bai, askotan esaten dugu horrek badaukala, prebarikazio zantzuak badauzkala. Lan handia dago oraindik egiteke zalantzarik gabe, eta manifestazioa babestu dutenetara itzuli, hainbat pertsona publikok babestu zuten sareren aldarria eta honek ondorioak izan ditu. Azken berria da, Itziar Ituño eta Jose Mari Agirretxe Porrotxen aurkako jazarpena. Zein da saretik egoeraren inguruan egin duzuen irakurketa? Bai, tamalezala da, eta zuen baimenarekin hasteko gure elkartasun eta babesik eta bezarkadirik handiena helarazi nahi diegu, bai Jose Mari Agirretzeri Porrotxi eta bai Itziar Ituñori, ez? Ezin daitekelako giza eskubideen defentsarengatik ezin daitekelako inor kriminalizatu, alderantziz izan beharko litzateke, eta inorren ogibidearekin jolastea ere ez litzateke, ez da bat ere bidezkoa, ez? Eta beraz, hemendik saretik bai helarazi nahi diegu gure elkartasunik, gure beraiekiko konpromisorik handiena, eta nola ez bezarkadarik ez duena. Mila esker Begoatxa, sareko bozera mailea gaur gurean biltzearren. Eskerrik asko zuei, bezarkada bat. Lerroburutan esan bezala, LAB sindikatuak irregulartasunak antzeman ditu Osakidetzako erakunde batzuek enpresa pribatuekin sinatutako zenbait kontratutan. Sindikatuak susmoa du kontratu horietako batzuk zatitu egin dituztela, enpresa jakin batzuei eman alizateko lehiaketa publikoa egin behar izan gabe. 391 kontratutan detektatu dituzte ustezko irregulartasunak. Gehienak 2022koak dira, baina 2021ko abenduko batzuk ere zenbatu dituzte. Orotara, kontratu horien zenbatekoa 8 milioi euro ingurukoa izan da. LAB sindikatuak salatu du Osakidetzak 8 milioi eurotik gorako esleipenak egin dituela kontratu txiki gisa 2022 urtean. Sindikatutik salatu dute lehiaketa publikora atera beharrik ez izateko eta zuzenean enpresa batzuei eman alizateko aukera. Guztira 391 kontratuk atera behar zuten lehiaketa publikora eta ez dute egin. Beraz, sindikatuek herri kontuen euskal epaitegira bidaliko dute bere ikerketa. Eta egia esan, irregulartasunak, ilegalitateak ez dira gauza berri bat Osakidetzan, baina, oraingoan aztertzen ari garena da, kontratuen zatikatzea, kontratu esleipenen zatikatzea, hori ez dalako legala, horren azkenean, lege kontratu publikoen legearen aurka egiten duelako, eta baduelako helburu argi bat, ez? Lan egiteko modu horren helburua badelako, oso ondo esan bezala, kontrol publikoa ekiditea. Sindikatuak emandako informazioan ikus daitekenez, aztertutako 391 kontratuetan behin eta berriz errepikatzen dira kontratazio irregularak. LABek gogorarazi du kontratu publikoen legeak argi uzten duela obra esleipenak zatikatzea ez dela legezkoa eta adierazi du aztertutako kontratu horietan ez dagoela zatikatzeko beharra justifikatzen duen arrazoi ekonomiko, antolatzaile edo teknikorik. Ildo horretatik ziurtatzen dute obrak zuzenean esleitzeko prozedura ingenieritza politikoa dela.
Osakidetzan jarraituz, SK sindikatuak salatu zuen atzo mediku faltagatik paziente bat hiltzela larun batean Laudioko ambulatorioan. Gaur, protesta egin dute LAB Comisiones Obreras eta SK sindikatuetako ordezkariek Osakidetzako etengabeko arretako guneetako prekarizazioa nabarmentzeko. Laudioko udalak ere bat egin du ambulatorioen aurrean egindako elkarretaratzearekin eta herritarrak parte hartzera deitu ditu. Osakidetzak behin eta berri saltzen ari da, murrizketa horiek aplikatzeko kategoria batzuen eskasea dagola, konkretuki medikuen kategorian eskasea dagola, eta gu esaten duguna da, eskasi hori nabaria dela, baina nabaria da, eta gainera plangintza falta batetik datorrela. Hor, esaten dugu ere, nola medikuak azkenengo urteetan lan baldintza kaskarrak aprobetxatuz, IES egiten ari direla, beste leku batzutara edo beste osasun sistema batzuetara. Euskara gaiei begira, euskararekiko atxikimendua eta transmisioa sustatzeko Euskara Plana sortu dute Uruñan. Euskararen plano hori ez da bakarrik hemen herrikotxean baliatzeko goen zerbitzuen artean, baina ere kanpoan, jane baita gizartean, plazan, denekin, Uruñarrekin, hori da helburu nagusia, nuke mugarik gabe ere nonbait, helburuak hainbat urrunago joan behar baitute. Ez da antzi behar hori, erasoak hor direla, eta behaz nahi barin badugu berriz ere Euskara hori babestu, denen laguntza eta denen indarre beharko dugula. Uruñako errek 11.000 biztale baina goragoko erri bat da. Biziki desberdina auzoz eta jendeen tipologietan. Eta zinez bazen gogo bat, hizkuntza politika bat plantan emateko. Hizkuntza politika bat plantan ezartzeko 3 elementu nagusiak dira, plangintza horrek garen dituen epeak eta aitzin kontua, eta ondotik ere plangintza hau erabaki etara eramatea. Langileen aferei helduko diegu, Osasun Garraioko langileak mobilizazioak egin dituzte 8. greba egunean. Gasteizko Santiagoko ospitalean eta Barakaldoko Gurutzetako ospitalean elkarretaratze bana egin dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Osasun Garraioko langileek. Urteko 8. greba eguna izan dute azpikontratatutako langileen soldata eta baldintzak Osakidetzak kontratatutakoekin berdintzea exigitzeko, funtzio berberak betetzen dituztela salatuz. Ambulantziak borrokan lelopean eta sektoreko sindikatu guztiek babestutako lanuzten bidez azpikontratatutako langileek hitzarmena duela 2 urtetik blokeatuta eukatela salatu dute. Egoera honek erosteko ahalmenean 20% galera eragin diela deitoratzen dute sindikatuek. Nire ustez jendeak jakin behar du gure hitzarmena garrantzitsua dela, azkenean prekarietatea ez da ona langileentzat, baina arazoa ez da hori bakarrik. Arazoa da zerbitzuaren prekarizazioa. Zerbitzu guztiak privatizatzen ari dira, zerbitzua publikoa izan behar da, zeren eta horrela zerbitzua asko hobea izango zen. Kontua da zerbitzua, ambulantziak, pertsonala, materiala,
Ze azkenean dirudi bakarrik hitzarmena edo diruz hitz egiten ari garela, baina berez arazoak dira pilo bat, egunero ditugu arazo pilo. Joan den urtarriaren 8an hasi zen greba deialdi honek urtarriaren 21 arte iraungo du. Beste elkarteratze bat deitu dute gaur goizean Gasteizen Txagorritxu ospitaleko kanpoko kontsulten eraikinean. Greba amaitu arte mobilizazioekin jarraituko dute langileek. Garraiolariekin jarraituko dugu, baina Gasteizko hiri garraio publikoan Tubisako langileek lanuztei berrekingo dietela jakinarazi bai dute. Tubisako zuzendaritzak egingo duen proposamen berriaren zain, Gasteizko hiri autobusetako langileek lanuzte eta mobilizazio berriak burutuko dituzte lan baldintza hobeak aldarrikatzeko. Urtarrilaren lehenengo asteetan egin bezala, asteazkenean 4 orduko lanuztea egingo dute, goizeko 5 eta 9 bitartean, gutxieneko zerbitzuak baino ez direla egongo. Horrekin batera, langileek kotxe karabana bat burutuko dute asteazkenean urtarrilak 17an, hiriko kaleetan barrena beraien aldarrikapenak zabalduz. Goizeko 9 gutxitan izango da Agirrelandatik aterata. Mobilizazio hauekin beraien lan baldintzak zein autobusak eta lineak hobetzeko neurriak hartzea eskatuko diote Gasteizko udalari, Tubisako arduraduna dena hain zuzen. Aurreko astean mantendutako azken bileran akordio baterako bidea irekitzen zela bazirudien ere, enpresa eta langileen arteko aldean nabaria da oraindik. Beste aldarrikapenen artean, langileek fitxatze sistema bat ezartzea eskatzen dute, beraientzat nahitaezkoa den aldarrikapena. Udalak beraldetik olako sistema hartzearen kontra agertu da. Orduan aurkeztutako proposamena udaletik luzatuko zuten azkena izango zela iragarri bazen ere, aste honetan zehar proposamen berri bat egingo zela baieztatu du Tubisako zuzendaritzak. Planteamendua heltzen den bitartean, langileek astelehen, asteazken eta ostiralero burutzen ari dituzten lanuztekin jarraituko dute. Irtenbidea aurkitu ezean, paroak lan egun guztietan izatera pasako dira otsailean, eta martxoan greba mugagabea egiteko asmoa iragarri dute Tubisako langileek. Nazioarteragoaz, Ekuador Latinoamerikako herrialderik arriskutsuena bihurtu baita urte gutxian. Egoera ekonomiko eta sozialak eta erabaki politikoek narkotrafikoaren presentzia eta boterea indartu dute. Oraingo egoera ezin da ulertu beraz testuingururik gabe. Bero Satrustegi berri emaileak azalduko digu. Ekuadorrera begira jarriko gara gaur, 4 urte eskasetan munduko herrialderik arriskutsuenetarikoa bihurtu da. Erailketek, narkotrafikoak eta banda kriminalen presentziak gora egin du. Hori ulertzeko zenbaki batzuk ekarriko ditu. 2017an erailketen tasa 5,8koa zen 100.000 biztanleko. 5 urtetan, zifra hori, zenbaki hori boskoiztu eginda. Azken 3 urteak izan dira Ekuadorreko historian bortitzenak. Esan bezala, estortsioa, banda kriminalak, droga, trafikoa, poliziari ezinezkoa zaio kalean gertatzen ari dena kontrolatzea. Zaila zaigu guri batzuetan narkotrafikoak duen boterea irudikatzea, izan instituzioetan edo kaleetan. Beraz, jarraitu aurretik eta komunikabideetan ikusiko ditugun zenbakiak eta datuak ulertzeko testuingurua ezagutzea ezinbestekoa da. Eta gaur motzean aztertuko dugu. Ekuador da, Latinoamerikan kokaina merkaturatzen eta banatzen duen herrialde nagusia, egia da, badirela beste batzuk, Venezuela, Kolombia, Mexiko, baina Ekuadorrek interes berezia pizten du. Dolarra dute moneta eta Le Monde Diplomatique komunikabidearen arabera, honek dolarra moneta izateak diru zuriketarako baldintza egokiak sortzen ditu. Drogak gainera dirutza mugitzen du eta honek automatikoki banda kriminalen jarduera aktibatzen du, bai eta taldeen arteko nazioarteko harremanak bultzatu ere negozioa kontrolatzeko. 2020ak utzitako egoera ekonomiko eta sozialarekin banda kriminalek gutxika lekua hartu dute gobernua iristen ez den tokiak hartuta. Bestela esan da, gobernuak ahaztuak zituen zonaldeetatik hasi ziren banda kriminalak boterea eskuratzen instituzioetara iritsi diren arte. Hori, azken urteetan harturiko erabaki politikoekin batera, esaterako Lenin Moreno presidenteak hainbat ministerio ezabatu zituen, beste batzuk elkartu, eta noski hauei eskainitako dirua ere murriztu egin zen, eta nasketa honek guztiak orain egin du eztanda.
Kartzelen kontrola banda kriminalen esku utzi zen, eta egoera honek lehenago edo beranduago esan bezala ezan da eginen zuela bazekiten. Hau dena, oraingo Daniel Noboa presidenteak kartzelen kontrola berreskuratzeko plan bat aktibatzear zegoela gertatu da. Bandek euren kontrola aldarrikatu dute eta gutxienez 178 funtzionario bahitu dituzte. Estatuak barneko gatazka armatua dela adierazi du eta militarrak kalera atera dira. Gainera, herrialdearen mugak, bai Kolonbiakoak, baita Perukoak ere militarizatu egin dira, bi aldeetatik egon daitezkeen ihesaldiak saihesteko. Momentuz, hauxe da egoera, ikusi beharko da hurrengo egunetan honek hartzen duen norabidea. Gaitun, baita mendian ere, gailurretan izan gaitun erakusketa zabaldu dute Iruñeko planetarioan 1924tik gaur daño bidea urratu duten Euskal Herriko emakume alpinista eta eskalatzaile aitzindariei buruz. Euskal Herriko Mendi Federazioaren mende urreneko lehen ekitaldia izango da. Gailurretan izan gaitun erakusketa astelehen honetan inauguratu da Iruñeko planetarioan. Euskal Herriko Alpinismo Federazioak 100 urte bete ditu aurten eta emakumearen parte hartzea goraipatu nahi izan dute. Gaztelaniaz, Nos queremos vivas aldarri feminista, ezagunari oihartzun eginez, Nos queremos en las cumbres da izenburua. Erakusketako protagonistetako asko edo haien senideak erakusketaren aurkezpenean izan ziren atzo Iruñeko planetarioan, ekitaldi xume bezain hunkigarrian. 100 argazki baino gehiago dituen 20 panelez osatutako erakusketa honek emakumeak, bereziki aitzindariek, federazioaren bizitzan izan duten parte hartzea ikusarazi nahi du. Urteetan munduko mendi garrantzitsuenetara igo diren emakume alpinistak dira. Beti bere ausardiaren erronkak bere gain hartuz. Aitzindari horietako batzuk 80 urtetik gora bizi dira oraindik, hala nola Pakita Bretos edo Maritxu Sorabila. Emakumeak gizartean izan duen aurrerapenak alpinismoari ere eragin dio. Duela hamarkada batzuk, espedizio horietarako baldintzak gaur egungoak baino gogorragoak ziren. Kritika sozialari eta horretarako erabilitako materialari dagokienez. Gaur egungo egoera asko aldatu da eta alpinisten kopuruak gora egin du. Erakusketa ibiltaria izanen da, beraz Euskal Herriko beste herritan zein hiritan egonen da. Iruñeko planetarioan otsailaren 8 arte eskuragarri egonen da planetarioak duen ordutegiaren barne. Amaierara iritsi aurretik ezin dugu aipatu gabe utzi, iritsi dela 2024ko txotx denboraldia, 31. edizioa da oraingoa. Heldu da sagardo berria dastatzeko eguna, gaur eguerdian eman zaio hasiera 2024ko txotx denboraldiari. 31. edizioa da honakoa, Euskal Sagardoa jatorri deiturak eta sagardoaren lurraldeak antolatuta. Hoi bezala Eusko Jaurlaritzako eta Gipuzkoako Foru Aldundiko ordezkariak eta hedabide ezberdinetako kazetariak elkartu dira bertan. Eta nola ez aurtengo gonbidatua, ETS-en Tol Sarmiento taldeko Inigo Etxezarreta abeslaria. Lehen da bizitxala partarien deiarekin batera sagardantza dantzatu dute Astigarragako Alorrenea sagardotegian. Eta ondoren sagardogileen zein kultur taldetako ordezkariek Inigo Etxezarreta sokadantza parte hartzera gonbidatu dute sagardo berria dastatzeko. Behin musikaria gure sagardo berria oiukatuta 2024ko sagardo denboraldi berria ireki dute festa giroan denek batera. Azken albiste honekin iritsi gara albistegiaren amaierara, hauek izan dira momentuz jaso ditugunak, bestela ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ongi izan eta laster arte.